Bon? Naroa. Bon? Maria. Kantu bat bulego. Kristonak de abrua. Ziurrenik abuela maitea, Entol Sarmientuko. Bestu dezakezu pizka bat? Fua! Abestu? Eldu nazazu eskutik... Ez nago goratzen. Hasi algara berriro. Payaso bat iguku, Payaso bat deinaz, buru bako pertsonaje bat. Eldu da garaia eskertzeko eman didazu guztia. Kantu bat bizitako guztiari. Ja. Elektrizitatea, gaurten 25 urte. Elektrizitatea banaiz, elektrizitatea. Euskarazko liburu bat? Itxaron pentsatu. Katalin Minerre nola heldu naiz ni onaino. Gurpilak ez dizen hartola. Ziona, tia. Ziona. Oin nagoela irakurtza ez dakit noren, hormak liburua ez dakit norena den. Greta liburu, Hitz bat euskeraz eta zergaitik. Itxaron, pentsatu. Itxaron behar du. Itxoin. Nek esango nuke, baina eman behar da arrazoia, ez da? Bitu, hitz oso bitxia, hortzimu hau ustote oso hitz polita dela. Polit ez dakit, baina gustatzen zait argatik. Argatik. Nik esango nuke, maite minduta zen nire ikasle izaten nire beti. Jo, ze itzuzia maite mina. Osa, aldatu behar dugu eta izan behar da maite ona. Bueno, pentsatu behar dut orain ikitzi berria. Zoragarria. Oso hitz polita iruditzen zaidalako, fonetikoki be bai. Amain eman, fluir. Wow! Mintxodromoan segai proposatuko zenuke? Nik jarriko nuke zerbait pikanteare bai. Maitasun eta adiskidetasun harremanen arteko diferentzia. Vale. Oso ados. Harreman irekiak. Harreman toksikoak. Bai. Ados. Planteatu, segatik kalian ez delako hainbeste euskara entzuten eta zingo genuke egoera horri buelta emateko. Argatik. Asko gustatzen zait.